horrek edo mozio horrek nik esango nuke daukala izugarrizko dentsitate politiko bat. 120 hitz eskas dauzka, eta horietatik benetan lehen 75 hitzetan laburbiltzen da bere edukia. Ondorengo 35 hitzak dira, ez dut esango beteranekoak, baina dira praktikoak. Orain, lehenengo 75 hitz horietan izugarrizko mezu politiko indartsua da. Euskal Herriaren autodeterminazioaren lehenengo ekintza bezala Euskal Errepublika aldarrikatzea eskatzen dugu da honek. Hemen dago dudarik gabe izugarrizko aldaketa politiko bat. Esan arte zerbitu, eta gero sinatutakoan Alzada. Saiatu juntoan zen. Zuek aurretik egindakoak orrazten du ondorena, baina orain da aukera eta eman behar dugu dena. Oraindik ere asko delako egiteko dago.